Zuek aitzindariak izan zarete publizitate euskara sortzen, zer dela eta? Sorlan jaiosan Durangoko Berbaro Euskara Elkarteak pixkate bultzatute. Eta orduen berez ja euskara lan egiteko autua hartute gendu. Eta gero Sorlanera etorri dien profesional barrizepe euskaraz bizitzeko erabakize hartutako jentia izen da beti, ezta? Orduen natural etorri da, egize da alegin berezi bat egin behar dela publizitatea munduen euskaraz lan egite nahi bada, ezta? Eta orduen autu konstiente bada, erabakita, eta gainera ilusio emoten dau publizitatea munduen eragiten dauen mundu baten euskaraz lan egite. Eta badago horretarako nahiko merkaturik? Merkatua badauz, zerbait lortzean nahi daben edozein enpresak, kontutan eukin behar dau, ikusize izetien nahi badau, eta ikusize izen behar da kontratuak lortzeko. Interneteko mundu guzti horren barruen biztaratu egin behar dela enpresik. Eta merkatu horri erantzuten, gero eta gehiago zarete euskaraz lan egiten duzuen publizitate agentziak? Agentzia asko sortu di euskaraz lan egiteko gaitasune daukienak. Esan lehike estila inbeste euskaraz sortzeko gaitasune daukienak, baina bai, badau sektorie normalizatzen da bilela esan lehike. Eta ze irudiari gara ematen euskararen inguruan? Emoten ari garen irudize dago alde batetik geuk zer transmititzen dugun, eta beste alde batetik kontuten eukin behar da, beste batzuek guri buruz zer transmititzen dabien. Egiz esan, Euskaldunok gutxi arduratzen gaz transmititzeaz, hori be esan behar da. Eta gero zelan dugu zen albo herri batzuk, Estatu Frantsesa eta Espainola, guri buruz berba iken dabienak eta euren interesen arabera berba iken dabienak, baike be, ikusizek, dekogule hizkuntza bat oso zaila dela ikasteko, oso beti reklamazioak egiten gabizela, gure hizkuntzari dagokionez, eta, claro, Euskaldunon percepzioetan be horrek gaizok nahazten die, eta irudi nahaztu bada, ez da herri batek esaten dabela bere herritarrak eta bere hizkuntza zelako da, bizik eta, bueno, danak egiten da berba guri buruz, herri txiki bada, eta horren irudi distorsion hau txue badau. Eta gero, instituzioek, herri mugimenduek, era guztietako entitatek, irudi edo diskurso desberdinak erabiltzen dituzte, edo erabili beharko lituzkete hizkuntzaren inguruan? Komunikazioen hiru galderarik importantienak die zer esatea nahi dozu, nori esatea nahi dozu eta zer lortzeko esatea nahi dozu. Ez orduen, nori esan behar jakon oso gai importantia da, ze bai mesue, bai irudize, bai tonuek, bai arrazkizek beti prestau behar die konetatzea nahi dozun publiko horrentzako. Eta orduen, danetarik enbia da eta oso mesu ezberdinak. Eta zure ustez? Herrietan dauden euskara elkarteak, instituzioak, era guztietako euskalgintzako erakundek, zer nolako diskursoak bideratu beharko lituzkete hizkuntzaren inguruan? Zer nabarmendu beharko lukete? Lehenengo egin beharko lukez diskursuek. Zegu askotan joeten galekuetara esatozko. Guk gauza asko iken duguz, baina ez dugu ondo komuniketan. Bueno, lehenengo hartu beharko donke kontzientzia, komunikeu beharra dagoela gauza guztietan, munduen harreman personaletatik hasi eta komerzialetara, eta hori esposo egiten, esaitue identifiketan zuk nahi duzun moduen. Beraz, lehenengo gauza diskursoa landu. Lehenengo landu. Eta gero, kontau gu garena. Eta ez beste batzuek guri buruz uste dabiena. Oso ezberdine da gainera. Eta komunikazioa landu behar dugu kontetako gu zelako garen. Eta nolakoak gara? Bizipozez betetako herri bat. Langile, jaizalie, harremanetarako hasieran hotz samarrak, baina gero harreman estuek sortzekuek, elkartzeko gaitasun ondize eta ohitura ondize dekogunek. Bueno, oso herri divertidu. Hori azpimarratuko dugu beraz. Ba ez da gutxi.